Kantautariaren mozorroa oso ondo eramaten duen Maider Reguesek Erandion da gure jaialdia 8etan hasteko daukarrez palima gaude. Honezkero hasiko ziren musikazaleak gerturatzen musikariak. Maider Regues, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Hementxe jarraitzen dugu bai Erandion kontzertuak 8etan hasiko dira, baina, bueno, Erandioko kaleak girotuta daude guztiz. Momentu honetan, gure jaialdiko egitarauaren parte dira, kantuan entzuten dituzuen ahots guzti hauek. Kantu gunea Erandioko kantu elkarteko lagunak dira, momentu honetan kantuan ditugunak hemen inguruan. Eta zuzendaria hementxe, Josu. Lanean dau, bera da zuzendaria. Josu, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon, oso ondo, zuek, ondo. Ze ondo, Ba, ederto. Oso ondo entzuten da, Bai, oso ondo, bai. Bueno, zuek ere gure jaialdiko egitarauaren parte zarete. Bai, orain badira ja urte batzuk egiten dutela jaialdi hau hemen herrian Erandion. Eta, bueno, orain urte batzuk partu arte egin duen. Eta aurten barriro esan dozkue barriro parte hartzeko, eta gu posik herrian beti prese dozer egiteko. Erandioko kaleak alaitzen ari zarete, ostiral honetan. Agian, Tartanga institutuko seme batzuk, o pertsona batzuk, igual zuen semeak alabak izango dira? Bueno, neure aia ez. Baina batenak igual ibiliko dira horti. Ez, adinagatik ja ez gure aia horti pasata dauz, ja. Josu, zuek, hilean behin elkartzen zarete, oker ezpanago bigarren ostiralean, beti ateratzen zarete. Horixe da, gu hemen herrian Erandion ateraten gara, normalean, hilabetero, bigarren ostiralean, arrastian, egiten dugu kale batzutatik bueltatxo bat, eta herria purtsuak girotzen, eta... Beti euskal kantuak? Bai, hori bai. Euskal errepertorioa puztu bat sustatzen eta jende aurrean zabaltzen. Kantu batzuk ezagunak dira, beste batzuk ez horren ezagunak, baina, bueno, zabalduen behar da. Gaur arratsaldeko 8etan hasiko dira kontzertuak, horko plazatxo horretan, pentsatzen dut zuek hemendik bueltatxoa egin da gero, ez dakit, kontzertuetara joateko asmoa daukazu, edo bihar agian badira kontzertu gehiago, egitarauan hainbat ekintza? Gaur eta bihar egun bietan, zaitik ez, gu gaude hemen 7:00 9:00 arte egon behar dugu, 8:30 arte edo. Eta horren ostean, bai, joango gara besteak zer egiten duten ikustera. Gainera, aurten zuentzako urte importantea da, 25 urte, betetzen ditu kantu gunek, 25 urteak arain egun, Santageda bezperan bete zenuten. Horixe da, bai, egu 2000 urtean hasi ginen, hartan ikastolako guraso bezala Santageda kantetan, eta bigarren urtez atera ginenean, hor zabaldu zen ideia, noizean behin batzea, periodiziade batekin, maiztasun batekin, kantuak ikasteko, eta ordutik ona, 25 urte betetzen ari gara urten, bai. 25 urte Erandio musikan alaitzen. Eta euskaraz, gure herrian... Beti dator ondo alako bultzada bat. Eskerrik asko, Josu. Zeuei. Gainera esan behar dugu, permititzen baiazu, Josu izan da Euskal Telebistako Bilbon lanean ibilitako, urtetan ibilitako erredakzio laguntzailea. Gaur egun gure programan Aitorrek egiten duen lana, egin izan du Josuk urtetan Euskal Telebistan, eta, berezia izan da berarekin elkartzea, eta oso ondo, jubilazioa oso ondo dijoakio, pozik bizi da. Eskerrik asko, Josu. Ondo gabiz. Eskerrik asko zeuei, eta gure dozuenean bakizun on gauden. Segi kantuan. Eskerrik asko. Hementxe, kantu gunea Erandioko lagun taldeko kantariak, hementxe kantuan, sekulako giroa jartzen ari dira hemen Jado kalean, eta, gure jaialdiaren parte dira, eta jaialdiak aurrera darrai, 8etan kontzertuak hasiko dira, eta bihar egun osoko egitaraua daukate, Tartanga institutoko ikasleen jai honek. Eskerrik asko, Maider Regues, eskerrik asko. Zuk oraindik, Maider, jubilazioa oraindik urrutia daukazu, eta oraindik lan pixkat egin behar duzu, baina asteburua mintzat atxeen hartu ondo pasa lan bikaina. Eskerrik asko, bibazu, Maider.